Ilusio olatu bat abil gure herrian. Eta aldaketan aiak hartu ditu auzo, ospitale eta fakultateak. Soluzio erreal eta zehatzak bihar ditugu. Etxe bizitza eskubidea da eta bermatuko dugu. Osakidetza zutik jarriko dugu. Unea iritsi da. Ilusio berri bat abil Euskal Herrian. Sentitzen duzu? Aldaketa da orain. Bozkatu Euskal Herria Bildu.